Diotza mutila kazeiari. Sari onak emango dizkizut hori egiten baduzu. Atoz bada nirekin, esan zion azeriak. Eta eramen zuen otzuaren leitzera. Sartu zion atzainak burdin zorrotz bat zaietzen artean eta laga zuen hilik. Ikusi zuenean azeriak hilik otsoa, diotza atzainari. Ez dut orain zure alogerik behar. Sartu zen leizean eta otso hilaren aldemenean ase zen. Harrikiz eta ardikiz, eta igaro zituen egun asko bazkari eta afari ederrak egiten. Otsoarekin lasuna ziren betiko. Eta zeriak irten zuen erobila eta erori zen. Etin zitzaion lakiorken rampa batean. Kreatibo zegoela, gogoratu otsoarekin egin zuena. Eta esaten zuen. Gaitz egin otsoari eta argatik eta torki nani ere eriotxako dea. Ipuin honek irakasten die gizonei ez inoiz pozik hartzeko inoren gaitzaz. Geuretzat nahi duguna, nahi izan behar diogula besteei. Ez dugula damurik hartu behar lagunaren ondo izateaz. Gorrotu izan behar diogula zekentasunari, zeinek ekarri zion otsoari bere gaitzapena. Ez egin inorik kalterik, ez hartarako eman biderik. Gizon prestu eta eskuzabalekoa izango da guztien gogokoa.